Arabako lurralde auzitegiak berriz ireki du Xuban Nafarrateren auzia, baietz ba omen dagoelako zer ikertu eta zer aztertu Nafarratek iazko martxoaren 29an ertzainekin izandako pasarteren inguruan. Halaxe agindu du lurralde auzitegiko bigarren aretoak, ikertu dezatela gertatu zena, batere argi ez dagolako nola zauritu zen Nafarrate. 2012ko martxoaren 29an greba orokor egunez, ertzaintzaren karga baten ondoren erietxera eraman zuten Nafarrate. Ambulantziako txostenaren arabera, eraso egin zioten eta amnesia zuen. Larrialdietan egin zioten txostenak konortea galdu zuela ere esaten du. Zainketa intentsuen unitatera eraman eta 6 egunez eduki zuten ospitalean. Xuban Nafarratek 5 ertzainen kontrako salaketa jarri zuen eta 2 bideo ere aurkeztu zituen froga moduan. Urtarrilean ordea Gasteizko epaitegiak artxibatu egin zuen Nafarrateren salaketa, hau estropezu eginda bere kabuz erori eta eritu zela argudiatuta, eta ez gazteak esan bezala ertzainen gomazko pilota baten kolpearen ondorioz. Astelehenean ordea Arabako lurralde auzitegiak kaleratu zuen autoak dio Gasteizko epaitegiak bideoan ez zituela aztertu auziko hirugako. Detonazioaren zarata, Nafarrate lurrera erori zen modu zehatza eta tiro egin zuen ertzainaren postura. Hirugako horiek Nafarratek hasieran aurkeztutako froga partzialetan ere ez zituen aztertu Gasteizko epaitegiak, lurralde auzitegiaren arabera. Mediku txostena ere ez duen aztertu eta Nafarratek deklarazio hartzeko proposatu zituen 2 lekuko presentzial ere ez zituen onartu epaitegiak. Hori guztia kontutan hartuta eta auzia garaia baino lehen artxibatu zela argudiatuta, berriz aztertzeko agindu du lurralde auzitegiak.